tipiri eskola batu nahi zen? Hala, hori da betiko eztabaida. Zanik ikastoran nintzen, beraz ikasi dugu ahoz behar girela mintzatu gure euskalkian, baina idatzean egara egapastu gunean eta behar ginoen dena adibidez gira ordez, gara eta horreko legeak. Me, nik izadez, nire lanean zailtasunak ditut, ez naiz, nire ikasleri ari naiz nire euskalkian. Eta gero, adibidez, ikasten dugunen adiz bat, idazten dute, adibidez, zira, gira, zirezte, eta gero, parantesen artean, emaiten batuan, hori egiten da, behar dute jakin ala ere. Hala, menen batzuk egiten dute, behar dela dena erakutsi batuan. Oi hartzunan kontukin, ikastolak, eta, bueno, eta eskola publikoak, eta bar, hezkuntzak, orokorri, euskera batua erabiltzen du, txikitatik askotan, eta nik uste orokortasun batin, ez oi hartzunan bakarrik, orokortasun batin, herriko hizkuntzak haidila baturantz jotzen. Hau da, nahi gabe, ze hori lehen osan duguna gazteran kutsua bezala, ba, batuan kutsua, ez du zaten, ona txarra denik, eh? Nik pentsatzen dut, euskara batuan hitz egia ona dela, eta berdula, jakin behar dugula. Batenak elkarrekin ongi harramatzeko, minon. Euskalkiak igual berdu bere berezitasun horrek hortan babes txiki bat. Ez dakit, nik uste hezkuntzatik bertatik hasi behar dukela, eh? Ja, gauza itxasun pasa dena, honbe, denetan pasadena, nuzte zen, generazio batek begaldu, hain gaizki ikusia zen, debekatua eskoletan taula, begaldu duela euskara eta hartu duela usaia mintzatzeko jantzesez, eta bai etxeetan ere, transmisio hori etena izan da. Eta beraz ez da pasa, eta ikasi dutenek, ikasi dute hainitzetan edo ikastolan, ez guk ikastolan ikasi dugun euskalkia, beraz ez da itxasua. Eta amak ere ikasi duena, ez da izan. Eta beste batzuk alere atxiki dute etxean, basejiko hizkuntza, eta horiek badute gazte horiek. Gaur egun alere, badirak, nahi olako batzuk badutenak euskara etxeko hori, biziki desbegina da, ikastolan ikasi dugunen. Ikastolan ibili. Beraz, bezagin dola jan, haiek ez duten noiz jasan, haien kompleksu hori, behar da, haien izkera desberdinaren, guk denek, nahizta izan batzuk ezagin, makeakoak edo da, denek berdina atxikitzen ginoen, eta bezakit, bazen alere kompleksua, noh bere... Erakaslearen ikasten ginoen, ez ginoen noh beraren egiten. Hori da, haiek mantendu dute gehiago, eta etxean erabiltzen zuten, beraz, etxean etxekoa. Eni ere, direz, zikera karregia egiten zaite hori, euskalki etxi bat, etxeko euskalkia duena eta kestonpena dut, ez mintzatzea itxasuko euskalkian edo basena fartajek dute gu baino pixkate etxiagoa edo eta tak, bat joera hoiena hartzeko edo ez dakit pena dut, bara, ikastolan ikasi ginuela eta ikasi dugula batu hori. Dependitu du nik uste irakasletaz. Irakasletan hori da bai. Hemen herrikoak ziren irakaslet bai indigute hemengo euskalkian. Eta kanpokoak zeberen irakasleak euskara batuan, eta baten bat saiatzen zen, bueno, edo sartzen zuen bere euskalkia, eta maiz guk eskatutare bai, pues, bizkaitar bateri eskatzen dugu, jo, solastu duzun bezala. Minon bertzenaz, ez, dependitzen zuen irakaslea nongoa zen. Eta du ez atxearena, aipatzen du ere. Matxiket amak hori ere, atxea esperentzen duta guk ez. Basena faja mai, guk ikastolan ez ginuen nola ikasi, behin ez da irakasleak ere. Gure irakasleak ez zuen egiten. Ikasteko aukera ematik hori irakasleak berdute. Batuan azkenean euskara batuan ikasi dugu gehiena. Ongi da izaitea euskaran batua. Simplifikatzeko gauzak, baina... Bai. Baina gero ez dira behar ondoko euskalkiak hil. Nik uste bai mantendu harko zela, herri bakotxan herri hortako euskalkia azkenean herrian zataberastasun bat da eta zure nortasunan parte da, ez? Idearena litzaike bemintzatzea gure euskalkian eta gero izaitea kapabe idaztea batuan eta behar denean batuan idaztea. Zenda bakotsak idazten baginu gure euskalkian ez litzaike ulergarri denentzat. Beraz, nik izinez idatzientzat ongi atxemaiten dut
jakitea batuan idazten. Baina gero, mintzatzeko, ulertzen gira. Nik igual bai falta mota dutena da, alderantzizkoa, nik testu batean idaztean, jakitea idazten adut bertze eta onartuko diate, edo idatze darrean oso ona da, jartzen adut agitzona da, eta aurkeztuta proiektu bat Euskal Gobernuan onartuko diate agitz jartzen badu. Igual gauzoiek bai ez dizkigutera gutxi eta bai eskertu izan enun, jakitea behar nire euskalkia ze puntura nio erabiltzen aduten formalki edo ze espresio onartu diren egoki betzela. Nire lagun asko ez dite, baina eske nola itzek ez zola, nik ez dizot ulertzen hola itzek ez zure lagunekin. Hemen lehitzen pues beste modu batea itzeken du. Pues zizurren batu az itzeken da, eta hemen eske hemen lukatutik ulertuko, baina niri hori harritzen zat ez, pues, adibidez nik ingleserako terrestasune, eta beste batzuk du edo zein hizkuntzatarako. Baina niri oso harri gara ikentzat nola euskaz, bueno, batuaz bakien pertsonak ez errestasun hori ez izatea gukitzeken duen modun pos, ulertzeko. Ez ingleserako nivel hobe izatea euskara euskalke beterako baino pues rara ikentzat. Zerik nik pues inglesa zerotik ikasi nuen pues irurtekin ez dakizan bat urtekin eta guain nivel hona dut. Eta beste batzuk egon die irurtetatik euskaz itzeiken eta guri ez zibe ulertzen. Adibidez, egako azterketan ahozkoan nikoanekin nire euskalkia zuzena zela ere egiten badut ongi eta nire euskalkian egin nuen. Eta gero behin azterketa bukatuta eta horriztetan zuzentzaila eta eskertu zian erantzian aspertu azegola, inbertze euskara batua, inbertze euskara batua, ez dakizan bat hartu pasatzitula. Hitz eta esan molde berdinak adizeaz eta derrepente agertzen zaizu bat bere euskera zari dena eta ez, bizko aldaketa, txip aldaketa hori ongi etortzen dela eta niko adakite gure euskera ongi dagoela. Badakiten bezala, Bizkaiko ez dakit nongo euskalkiare ongi dagoela. Bai esango nauke, Euskadi Irratian indala alegin bat. Ez euskalkixe erabiltzeko, bakoitzak bere euskalkixe, baizik eta batua bizixeo bat erabiltzeko, bakoitzak bere terrenora ekarritxea, ez? Ez dakit, pues... Txiar alduntzinek eguerditan itxen dago. Beti sartzen dago zehozer, edo, eta ez da binolako arazorik hori ez hori ulertzeko. Eta Txabila Arrasabalde, Bizkaiera sartzen dago. Baina egitxe da Euskal Telebistan ez dala erabiltzen horren beste euskalkixe, eh? Ez bada holan ez programa konkretutan, beste lan batuaz itxen da. Ba, telebista publikoan euskara batuan itxi egual, ba, danek ulertzeko. ETV-ekin etorriena da, enekin gauza bat euskara batua bastante kontrolatzen nabala, ez da? Benik, claro, ikastolan ikasi dugu euskara batua, oindala hamabost urte, hamasei urte. Da gero, euskara batuan ez gai bili, nil gobernen ez euskara batuan ibili, eta esango nuke inun, ez? Badoz, adiz batzuk hor mekau, euskara ze... ez diela gainerrezak eta konturetunez zorionez buruan ditutela ondiok ikastolan ikastxekuak, zorionez, zela nontarako, ba, telebistarako ba, oso ondotortze jata. Eta bueno, hor bai horrela biltzatu euskara batua bat ezer ez da, telebistanetan ere telebistako lanian objektibotako bata alik eta naturalen izatea euskara batuan. Osaz, nik lortzia euskara batua neria sentitzia. Eta elgodu hartara zoan ingitzen duten bezala, transmititzera aiatzia euskara batuekin, hori da nire objektibotako bat. Oso kontestu formaletan ez baldin bada, eta horbe, bueno, zangurot informatibuetan, ez? Horbe, igual gauza batzuko nartuko nintxuzke eta bultzatuko nintxuzke. Bai saiatuko nintzen esatarixek euren etxetik dakarkienera hurbiltzen euren batua. Forma batzuk, ez dakit, hitz batzuk, hitz biderrien berba esan, adibidez, ez dakit, oso goza simpliek, ez? Danondako naturalak dien gauzak, bizitasune emuteko hauskuei. Eta ahaztu barik, ze askotan da gauza bat ahaztu itxen dana, holan mirariz moduen, azken aldiko euskalki batua, ez da beda aspergarri honetan bebai, jende asko dagoena euskalkirik ez dakona. Jende pilo bat gero eta gehiago, ez? Eta daukiena euren batua
Zen, ez dut uste iguela danik Gasteizko eta Iruñeko batua. Enauk esango iguela danik. Eurai be, ba hori, ba, euren etxetik dakarrena etxeko. Ba, egit ez dala erreza, eh? Eta ez dauket hemen proposamen magiko bat olan. Baina bajatu daixiela apora registro, ez? Eta horrek bizitu ingo daue, zera? Baiz, askotan oso artifizial moduen gelditzen da. Zer, erabiltzen da forma batzuk eta batuko gero inok ez ditxula erabiltzen. Bueno, igual, euskaltegi txikurten berri dan batek, bai, baina kaldien ez dienak erabiltzen. Eta eskertzen da egiz esan kaleko euskedien zutie komunikabidetan. Bai.